Gaur, nire lagun Nabduk, esan dit bere aita urrun bizi dela. Senegalen, Afrikan. Eta zenbat kilometro daude ba araño? Pila bat, 3.000 baino gehiago. Bere amarekin bizi omen da Euskal Herrian. Senegalen paurrek bizi direlako. Baina orduan nola hitz egiten dute aitarekin Abduk eta bere amak? Marrubizko musuak bidaltzen dizkiete elkarri ordenagailuz? Eta txokolatezkoak. Hemengo argazkia aterako dugu. Prest zaudete, bakea loratzeko. Jarri. Javier dago goian, argazkiak ateratzen. Zuek ez begiratu gora. Zuek igo lorea, igo zuen horritxoa. Eutzi hor segundu batzuk. Oso polita dago. Makurtuko zinatekete? Bati, makurtu orain. Makurtu. Jetzi, gehiago, orain. Benetan polita hoa orain. Betzi. Orain, ui, ze polita. Igo gora, poliki. Igo gora. Oso ondo. Urruti zaudenean, hurbil naiz zaitut. Hurbil zaudenean, hurbilago. Baina bion artean, ibaia dago. Aiertzetik ertzera zubia balego. Urruti zaudenean, hurbil naiz zaitut. Hurbil zaudenean, hurbilago. Baina bion artean, ibaia dago. Aiertzetik ertzera